Lagunok, azpidudunok, euskaraz zer ikusi entzun eta irakurri bilatzen duzuen. Lagunok gutxan badakigu zer entzun, irakurri eta ikusi dezakezuen. Bilbon udaberria iragarriz etorri da loraldia, 3 aste euskarazko kultur produkzioaz gozatzeko. Eta tipitapa, heldu da korrika ere, eta aurten korrika ez ezik idatzez ere parte hartu dezakezue paperezko bizitzak ipuin hilaketaren bidez. Horrez gain, sarean ikusgai 20.000 millones de abejas, euskaraz, primeran plataforman, eta entzungai Larrua Ahots audioliburua EITB-en Iñaki Beraetxeren ahotsean. Eta azkenik, bi gomendio poesiaren nazioarteko egunaz gozatzeko. Rafa Ruedak eta Euskadiko Orkestra Sinfonikoak ura bere bidean jaialdirako, Arestiren poesiarekin egindako kantuaren aurrerapena, eta Daniel Day-Lewis aktoreren aitak idatzetako poema epikoa. Martxoko egun batez, errenditu gabe ondoratu ziren eskifaikiden istorioa, Navarra. Entzun, irakurri gozatu, eta datorren hilabetean gehiago.